manilak ispilu gisa. Deserosoa izaten da norbere burua aztertzea, isla politik itzultzen ez dion ispiluan. Maiz gertatzen da, edonola ere. Maila pertsonalean gertatzen zaigu adibidez, gertukoek azaltzen digutenean zergatik haserretu diren, edo egin dugun honakok edo halakok nola eman dien min. Lehen kolpean, aitzakiak jartzen ditugu, justifikatu egiten gara. Agian gero, apur bat baretuta, esan digutena jasotzen dugu benetan, eta horren ardura hartzen. Nik egia esan, azken jarrera horretarako bidea aurkitu ahal izatea opa diot nire buruari. Kontua da maila kolektiboan ere gertatzen dela halako zerbait, eta are, gertatzen ari zaigula iragan kolonialaren ispiluarekin. Kasu horretan, opa baino gehiago eskatu egiten diot geure buruari, geure herriari, argi eta garbi itzultzen zaigun isla hori kritikoki azter dezagun. Ispilua parez pare jartzen digutenen hitza zalantzan jarri ordez, edo aitzakiaren gainean pilatu gabe. Beste historia askok osatzen dute gure historia noski. Denak ere aintzat hartu beharrekoak, noski. Baina ez alda gauza zekena, eta boterekiriaren isla, norberaren egia baieztatzeko bestearen aukatu behar izatea, eta oroz gain, beharrezko alda. Era askotakoak izan daitezke ispiluak. Ispilu batzuk adibidez manilak dira. Manilak eskumuturrekoak izan litezke, edo septum garaikideak. Ferra itxura dute, zirkulu forma bat, irekia, eta irekidura isteko bi erronbo forma parez pare. 15. mendean truke txanpon moduan baliatzen ziren. Manilekin eros zitekeen palma olioa, eros zitekeen bolia, eros zitekeen urrea, eros zitezkeen pertsonak. Pertsona horiei esklabo deitzen zitzaien, eta deitzen diegu gaur egun. Baina ez alda hori ordena koloniala naturalizatzea, pentsamendu antiarrazistak ohartarazten diguneran? Labur azalduta, baten bat esklaboa bazen jada etzen gizakia, eta horrek ahalbidetzen zuen biolentzia, esplotazioa, menderakuntza. Ariketa linguistiko importantea iruditzen zait, jendeari gizatasuna kentzen ez segitzea. Esklabo deitzen diegun horiek, esklabo bihurtutako pertsonak ziren, edo pertsona esklabizatuak. Kanpotik ezarri zitzaien izendapenetik eta izendapen horren ondoriozko basakeriatik aparte, gu bezalakoxe pertsonak, azal, ezur eta errai. Gauza simplea dirudi harik eta horrek sakonki, zer esan nahi duen sakonki pentsatzen jartzen zaren arte. 1505 esate baterako, Nigeriako antzinako erresumako Kalabar hiri nagusian, 8 edo 10 manilaren truke eros zitekeen pertsona bat. Zeure lagun minaren, zeure guraso baten, zeure aurraren, zeure buruaren osakera genetiko ia 100% bera zuen pertsona bat. Izan ere, giza espezian, ez da arraza biologikorik existitzen. Getarian aurkitu ziren munduan gaur egun ezagutzen ditugun manilarik zaharrenak. 1520ko hamarraldian, Flandriatik zetorren itsasontzi bat ondoratu zuen ekaitz erauntxiak, Malkorbe aldean, eta urpean geratu zen haren kargamentua. Tartean manilak zeuden, 100 multzotan, upel batean zigilatuta. Ondoa jo zuen itsasontziaren lehen aipamena mende berean jaso zen, 1587an. Urte hartan, hainbat gauza atera baitzituzten itsasoaren ondotik. Bigarren aurkikuntza berriz, 20. mendearen ondarrean etorri zen, eta indusketa bana egin zen 1988an eta 1989an. 16. mendekoan, 600 manila aurkitu zituzten. Garaian ez zuten jakin zer ziren, salerosketa moldeen xehetasunak ezkutuak baitziren, eta zirgilo deitu zieten. Iragan mendekoan beste 313 ale. Pentsa zenbat jende.
Manilek itzultzen diguten islari erreparatu ordez, esan daiteke eta esango dute, itsasontzia Flandriatik zetorrela eta manilak haiek erabiltzen zituztela. Ez kakotx artean guk, zer ziren ere etzekiten eta Getarian aurkitu izana, etzela zoria besterik. Kontu zirkustantziala. Halako baieztapenen aurrean erantzun daiteke Getariako portuan bertan dagoela Juan Sebastian Elkanoren estatua, eta Punpezia handiz eta ofizialki ospatu zela haren mundu biraren 5. mendeurrena. Ez bat ere kontu zirkustantzialak. Noren izena daramate gure kaleek? Zer fortunekin eraiki da gure bizimodua? Noren izerdiarekin? Noren odolarekin? Noren historia ikasten dugu? Nori deitzen diogu heroi? Nola lotzen dira hemengo sorgineizak, zein barbarizazio prozesuak eta Atlantikoa zaraindiko sarraskiak? Lekua egin diezaiokegu dikotomietatik harago doazen indarkeria prozesuei eta historiei? Hitz egin dezakegu Elkanoz eta Erausoz beren konplexutasun osoan, beren argi itzal guztiekin? Egin dezakegu hori denarekin? Nola ezur mamitzen dugu egunero arrazakeria? Nola gaurkotzen dugu geure iragan koloniala? Nola berrikusiko dugu? Nola gauzatuko dugu intersekzionalitatea? Ez litzateke abiapuntu txarra esate baterako, Euskal Herriko emakume migratu eta arrazializatuen sareak Euskal Herriko hiri batzuetako ondare koloniala ezagutzeko antolatzen dituen ibilbidetara joatea. Isla deserosoei begiratzen ikasteko garaia da. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Getariako manilak gordailuan daude gaur egun, Irunen. Atal honen gidoia Danele Sarriugarterena da eta Aintza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.